Ongi etorriak saiora, amatasunen inguruan hitz egiten dugun saioa. Ordu erdiz, gai bat hartu eta gonbidatu baten laguntzarekin horren inguruan hitz egiten dugu. Eta Mirenek egingo digu aurkezpentxoa, pixkat, gaurtze gai jorratuko dugun, eta zein lagunduko digun gaia jorratzen. Gonbidatuari hitzamen horretik, pixkat aurkezpen labur bat. Gorputza zarkatzen duen prozesua da haurdunaldia. Haurdunaldia erditzea eta erditze ondoa. Guztiok jaio gara eta amez inguratua gaude. Baina orain dela hamarkada batzuk baina gehiago edo gutxiago dakigu honen inguruan. Mitoz betea dago haurdunaldia eta erditzea, zineman ikusi ditugun irudikapenetatik haratago gutxik ikusi dugu erditze bat. Egia da, egun sarean geroz eta gehiago direla beraien erditzea igotzen dutenak. Baina asko edo gutxi dakigu. Gehiago jakitea beharrezkoa da. Haurdunaldian, erditzean zein erditzen doan ezinbestekoak dira emaginak. Bide lagun dira prozesuan eta honetan emakumeak bere sexualitateari, gorputzari eta umeari dagozkion erabakiak askatasunez hartzeko lan handia egin du gure ondorengo gonbidatuak. Ongi etorri, Xabel. Mila esker. Xabel Aleman, emagina bazarena ere beste gaza askoren artean, baina ez dakit, agian, zuk nola aurkeztuko zenuke burua gaur hemen? Ni lehenik emakume, gero emagina, eta gero ama. Ze orden hortan izan naiz. Eta ama justo, emagina espezialidadea bukatzen nahi nitzenean, hortxe azkeneko hilebetean sortu zen maili, nire 2 urteko ikasketa hoien bukaeran, ez? Zen, orduan zure, orain gradu amaierako lana esaten dut. Bai, ala izan zen, arron potentea, eta urteak pasatu dira, 19 urte pasatu dira jadanik, baino beti erranen dut, eta espero dut inoiz ez atzentzia, orduentxe sentitu nitzelani aldundua emakume bezala. Ez, izan zen, ere lehendabiziko pensamentoa, bera sortuta behala, nik unekin badezaket, ahal izan dut, zen erditu hitza ongi jarria dago, sensazioa erdikatzen zareneko sensazio izan zen, bizitzan edozein une gogorrarekin segureskira ahalko dut. Indartsu sentitu nintzen, indartsu, bai. Eta zerk bultzatu zintuen emagina izatera? Prozesu horretan, erditze prozesu horretan laguntzera? Zaintzak. Ni hemen gainera emagina izateko lehenik erizaina izan bertzara, ez? Bertze herrialde batzutan ez. Beraz, ni 14-15 urtekin, aitetxi eta matxin etxean bizi nitzen, eta aitatxiri hankan kura batzuk egin behar zitzaizkion egunero, eta amatxikera adina handia, eta ni errex txotorikatzen nintzenez, edo belauniko edo, ni egiten hasi nintzen. Eta zer egin behar, hautatu behar, eta ikusi nuen gure gustoko nuela, ez? Zaintza haure. Eta hortik bideratu nituen ikasketak erizaintza ikastera. Baina gero urte horiek pasa, eta ikusi nuen ospitaleko giro hori ez zitzaidala gustatzen, plantan lan egitearena, eta lehen arretan hasi nintzen lanean, eta hor ikaragarri gustora egon nintzen urte batzuz, batez ere gizarte lana da olako. Ez hainbertze erizain lana, baina baserrietan ibiltzea, adineko jendea bisitatzea, nola bizi diren, beraiekin kalakaldi on batzuk, eta horrek informazioa unitz ematen zuen beren osasun egoerari buruz, ez? Eta osasun egoera dena hartuz, ez? Gorputza persona, bere ingurua, familia ingurua, etxea dena, ez? Baina arron gazte ikusten nuen ere buruan betirako horrela egotea. Eta hor, erabaki nuen orduentxe bukatu zen El Salvadorren gerra, 12 urteko gerra, eta begiraile gisa ganitzen lehendabiziko hauteskunde demokratikotara, El Salvadorrera. Eta han egon nintzen 6 hilabetez,
komunitate txiki batean, eta hango osasun promotoriak dira berez formakuntzarik ez dutenak, erizain formakuntzarik ez dutenak, baina beharragatik, ez? Eta Medicus Mundi, Medicos Sin Fronteras, olako elkarteak egiten duten lanei esker, formatu dituzte han lan egiteko, ez? Beren beharrak asetzeko. Eta ni hor laguntzen ibili nintzen, baina dudik gabe haize gehiago hartu nuen. Eta han ikusi nuen lehendabiziko aldiz erditze bat. Eta harek inpaktatu ninduen. Ni hain nintzen klinikan arropa edatzen, eta nik arropa edatzetik akitu orduko emakume atera zen bere aurra besotan. Eta tarte hortan dudik gabe ikusi nuen erditzea, ez da. Eta, hain ederra iduritu zitzaidan, eta horri segitu ziona, ez? Zuek kontutan hartu, gerra batetik atera berritan, nola zegoen gizarte ure, nola zegoen hango ura, hango baldintzak zeintzuk ziren. Eta hurrengo pausoa izan zen ikustea aurra horiek edozein gauzagatik ezin bazuten amaren esnea hartu, hile egiten zirela. Ez? Zerako higiene oinarrizkorik. Hoi da, etzen, ez? Eta orduen, edoskitzea ere hortxe ikusi nuen ze garrantzia zuen, batez ere horrelako herrialde batean, ez? Eta horri inoiz, nire erizaintzako denboran, inoiz zenion kasurik egin. Baina netziguten ere kontatu ziguten parekatuz apendizitis batekin edo teknika batekin. Garrantzia gehiago ematen zitzaion guk teknikak ongi ikasteari bizitza berez nondik datorrenari baino, ez? Eta hor hasi nintzen nola inkietude gehiagokin edo, eta bueltan, kasualidadez edo kausalidadez, aukera izan nuen, emakumearen arreta zentroak inauguratu zituzten Nafarroan, orduentxe, izan entzai 1900 eta 1989 edo horrela, eta eskaini zidaten Elizondoko osasunetxean edeki behartzuten horietako bat, eta hor lanean hastea. Eta horrez ginen, ginekologo bat, administrari bat, hezitzailea, eta ni. Eta, hortxe ireki zitzaiten ja emakumearen eta bere inguruko mundua, haurdunaldia, erditzea, nik orduen txeba 25 bat urte izan genituen, eta hor urte batzuk egon, eta ja hor ikusten nuen formakuntza behar nola, etzela nahikoa hor esperientziak ematen zidanakin, ez? Eta, sortu garai hartan eronek sortu nuen edoskitze taldea, da Nafarroan izan zen lehendabizikoetako bat, osasun sare publikoan, ez? Eta, revoluzio izan zen nire baitan, eta, ja berandu horren nahi dut, gaur egun ja emagina ikasketak egiten dituztenak, erizaintza bukatu eta hortik segido egiten dituzte, ez? Baina ni 32 urtekin hasi nintzen, horretan, Barcelonara ganitzen, eta han egin dituen. Orden, hola izan da, pixka bat nik uste dut El Salvadorreko esperientzia gure klabia izan zela, eta aitzinetik erizaintzan sartzeko itatxirena, ez? Baina, Eta hau ez dago ideien ez da, baina emagin baten funtzio berez zein da? Egia da, asoziatzen dugula beti erditzeari soilik, ez? Baina akompainamentua da emakumearen bere bizitzako prozesu guztietan. Guztietan? Denetan. Gero bertze kontu bada nola dagoen estrukturatuta, eta emagin haunitzek ere zer nahi dugun. Ni hori garbi dut eta garbi nuen emagina izan baino lehen ere emakumea ez dela bakarrik haurdunaldia eta erditzea eta erditze ondoa. Emakumea hori baino gehiago da. Eta ze pasatzen da ama izan nahi ez duten emakumekin. Horiek ere emakumeak dira. Eta zergatik ez hoiendako ere erreferente izatea emagin bat. Formakuntza beresi bat baduela horretan, ez? Eta orduen dudik gabe, hasieratik bizitzako hasieratik bukaera arte, errango nuke. Eta ja urteak daramatzazkizu jardunean. Urte hauetan hartatzen dituzun emakumeengan aldaketa asko egon dira?
Nik erranen Kontzienteagoak gara. Ez dakit, nire esperientzia oraintxe berean mugatzen da ospitalera, ez? Eta ospitalean ordu batzuz ikusten ditut emakumeak. Egia da, informazioa haunitz jasotzen duzula, ez? Hor erditzeko denboran laguntza horrekin edo, baina hala ere ordu batzuk dira, eta emakumea erditzea baino gehiago da, ez? Eta baino bai, lehen garai batean ibili nintzen etxetan ere hartatzen eta behar bada orduen harreman luzexaoko izaten zen elkarrizketak, haurdunaldi denboran, hau da, ezagutzeko aukera gehiago, ez? Eta ospitalean aldiz, nik haurdunaldian ez dut ezagutu emakume hori, eta etortzen da, eta bere erabakiak hartuta, ja, haunitz, orduen ez da momentuanik deus azaltzeko edo ez dakit, bera orduan ze ikusi dut adibidez nik desberdintasuna ikusten dut azkeneko urtean egokitu zaitere berriz Elizondon lan egitea batzutan, hilabete erdian eta berzi hilabete erdiamen, eta gero han hartatu duten emakumea gero erditzera etortzen denean nerekin suertatzea, ez? Eta biendako poza. Ez? Eta orden sistema alde hortaik ez dago ongi antolatutan ere ustez. Ez? Hori. Emagi batzuk daude haurdunaldian, bertze batzuk gaude ospitalean berditzera etortzen direnean. Eta bai ikusi dut urte hauetan denetan, eta pena ematen dit, zenbat komerzializatzen den haurdunaldi eta erditzearekin. Bai, bea, ginekologia eta obstetrizia pribatua betiranik ezagutu dugu, baina orain ja, emaginak ere, eskaintzen dituzte beren zerbitzu pribatuak. Orduan, sistema kapitalista honetan, batzuk ari dira medikuntza saltzen, ez? Saldu egiten dute, eta emaginak ere sartu gara pixka zirrika hortara, ez? Eta egia da, gauza batzuk ez daudela, adibidezuk etxean erditu nahi baduzu, gizarte asegurantzak ez du kubritzen eta nahi eta ezkoa da hortarako emagin bat kontratatu behar izana, baina gero sortu dira bertze gauza haunitz horren inguruan, prestaketaren inguruan, masajeak, ekografiak, sentitzen dut, baina... Bai, hasian esan duzu komertzial, eta... Kontsumoa, ez? Eta ez bakarrik haurdunaldia eta erditzarekin, eriotzarekin. Ez dezagunatzen du sortzen garen momentutik eriotza ondoan dugula. Eta emaginai egokitzen zaigu ere eriotzan laguntzea. Ume bat amaren sabelean hiltzen denean eta hori erditu behar duenean. Umea sortu eta gero hiltzen bada. Edo abortuen kasuetan, haurdunaldi hasieran edo erditsuan gertatzen direnetan, ez? Orduen, hortan ere akonpainatzen dugu. Nik errango nuke gainera, niri gehien markatu nauten akonpainamentuak izan direla, eriotzarenak, ez? Eta, bueno, hor ere, badago komerzializazio hori, ez? Eta badaude orain web orrealdeak, eta saltzen dituztenak, oroigarriak, ez dakizer, eta, bueno, guk ere, egiten dugu gure, bertze gai bada, ez? Beharrezkoa izaten da, zerbait izatea, ez? Ritualizatzea, ez? Ritualizatzea edo, baina, ritualizatzera, badago tarte handi bat ere, ez? Eta hortxe nahiko nuke kritikatxo hori edo, ez? Eta erortzen ari garela hortara. Bai, ni erortzen ari garela. Azizaren esaten nire lehenengo esperientzian izan zela hori, pues ez duzu, ez osasun etxera, ez? Hitza ordua, lehenengo mantizkizute, eta gero bapaten sartzen zera mundu batean, eta gainera gaur egun, telefonekin, eta sare soziala bali maituztu, eta algoritmo, haste maizu irakurtzen bilaketu duzulako zerbait, bapatean da,
estimulo eta jende astu zaizu, eta hori denik esaten, batean zeko, ez, eta eritostean, hori fisio, eta ez dut esaten, ez dienik onak izango, baina esaten, baina orain zer da, manualean, jaio eta pasatu gara kanastilatik, pasatu gara etxe famatu batek, osasun etxetan, uzten zituen kanastila oparitzetik, eta kanastila hori ireki, eta hor zegoen txupete bat, xatarra muestra bat, esne, ez dakiz esne markan muestrak, eta hortik, pasatu gara hortik, orain beharrezkoa dela, eta bertzenaz etzara emakume modernoa, beharrezkoa dela, ez dakizen saio, ez dakizen pakete erosten aldituzun, saio batzuk, fisioan bertze batzuk, bueno. Bai. Ez dut erten beharrezkoak ez direnik, momentu batzutan, baina ez dira imprescindibleak, ez? Eta imprescindibleak direnak, aldarria egin beharko genukena da publikoan egoteko. Hori da. Ez? Erditze ondoko saioak ez egotea, adibidez erkidegoan ez daude ospitale guztietan, ez daude, eta akonpainamendu bat egokia da. Ez? Edo berez emaginarekin, zesarea egin eta gero, emaginarekin zita, zesarearenak ez dute, erkidegoan behintzat, urrengo hilabetean, normalean daukazu zita, nola ez dute, ez? Hori da. Nola da posible ez izatea, baina delako beste operazio bat, ez da izan erditza bat, ez dizuten, barkatu, baina emaginaren papera are gehiago da, ez? Eta lagundu dezakezu gauz askotan, inkluso esaten, ondo ari zera, soilik ez, batzutan. Eta, hori da, zerbait oso beharrezkoa baldin bada, aldarrikatu dezagun guztiontzat dagoela, ez soilik alduena pakete hori izan. Hori da. Eta ez bakarrik dirua duenaren dako, ez da? Hori da. Eta asko erortzen geha horretan, zuk ikusten duzu... Nire ustez bai. Nire ustez bai, konsumismoaren gizartean bizi gara, eta arront erreixa da hortan erortzea, badezakenak, dudik gabe, badezakenak, bertze batzuk ez. Eta zure azkeneko esperientzia honetatik, erditze momentuan, informazio gehiago daukagu, informatuagoa gaude, ahaldunduagoak, iristen garen emakumeak, ze iruditzen? Gutxi gora bera, igual ez da azterketa, baina... Ez dakit zer erran denetai dago, badaude emakumeak, aipatzen dutenak, gai izanen naiz, milionka urtetan emakumea erditu da, ni zergatik ez, eta gero bertze kontua da hor ze beldurrak ditugun, eta hori dena, gero badaude bertze batzuk ikaragarri irakurtzen dutenak, baina modu razionalean, eta burua daia alde batetik, eta gorputza daia bertze batetik, ez? Eta hor sortzen dira espektatibak, eta hori... Eta, gero hor ez du lan erresa berak eta ez da bere ondoan gaudenak ere hor akonpainatzen, ez? Orduen, badaude bi estremoak edo. Eta gero, paradoxikoa da, baina informazioa eskura dugun garai honetan, ez gara gai filtratzeko ere. Informazio sobera dago. Sobera, eta zein den fidagarria edo zein den, ez da erresa hori erabakitzea ere, zein datorkit ongi edo zein non dagoen evidentzia zientifiko bat. Ez? Edo non ez, eta erabat empirikoa da dena, eta orduan nik uste dut, hortik guri falta zaiguna da katearen puska bat eta da tribua. Nik ez dut apenas ikusi, nire txikitan eta gaztetxoan itzelek ez dut ikusi erditzen, ez dut ikusi nire inguruan inor titia ematen, ni neoni biberonaren garaikoa naiz, ez? Eta orduen referentziak falta ditugu. Nik ikusten dut oraintxe, Hego Amerikako emakumeak, erditzera etortzen direnean, badute hemengoak ez duten soltura bat. Jarrera ez berdin bat, ez? Bai.
Bai. Eta hori mamitu detala, hori izan da beren egunerokoa. Inguruan izan dute, ez, horrela... Eta orden falta dugu, eta emakume sare hori falta dugu. Oso teorikak gara hemen, eta oso ongi, bai. Ez egin bertze, hoi da. Eta bai, zientzia ongi dago, eta hori dena, baina falta ditugu bizipenak eta elkarrizketatu batek esaten zuen. Bizipenak eta refortzatzea batek bertzeari, ez da? Beretzat, terri txiki batetako elkarrizketatu batek esaten zuen, beretzako 30 urtekin, pardel bat aldatu ez izan norbaitek, harritzekoa zela baino. Inguruan eta hola, ez daude, ez? Eta azkenean ez ditugu horrelako hartu eman txikiak badira ere, erditze bat ikustea kaso, da zerbait ez, handiagoa edo baino, zaintza horiek hartu, ez? Eta hor txiki bat izatea hemen Iruñan, hola, ez? Espazio horietan. Nik errango nuke, gaur egun ere, edozein parketan gaudela geren aurrekin, bai, imagina, zure haurtxo baduzu, bere pardelakin baino zaude bertzean pendiente edo. Eta txiki hori dago, pardela aldatu beharra edo. Igual ez da, errez zure inguruko inor, hasiko aurra horri pardela aldatzen, utziko du hori zuretako. Osa, sobera individuala gara zentzu hortan, ez? Ez dakit ulertzen den. Ba, eta konpartitu mentatu ditugu zer den zure ardura, zer izan daiteke akasoneria, ez? Bai, hori da, laguntze hori, batzuk bertzeari laguntze hori lehen, etxez etxe emakumeak ibiltzen ziren, ez dut oroitzapenik, baina nire amatxi adibidez, bere famili inguruko erditzetan, berazen zaharren eta eraikoa, bere aizpen erditzetan eta horregon da, edo gero eramaten zuen janaria, eta hori galdu dugu. Eta galdetzen genizun nola ikusten duzun edo evoluzioa egon den erditzen duten, ez? Emakume edo pertsona hoiengan, azken urte hauetan, eta kontra, hori ere askotan itzit, ez dakitze ospitaletan, hori asko betu da, eta erditzea, ez du zer ikusteko horiek orain dela 10 urte nola hartatzen zuten edo gaur egun, eta batzuk jartzen ja modan, eta ez dakitze, hor, ez dakit tokatu zaizun ezagutzea... Hobetu da. Bai, hobetu da. Zuek pentsazaze, hemen epidurala jarri zuten 98 ere. Zergatik, jasan ezina zen, emakumeak eskatu iten zuten, jasan ezina zen egoera, emakumeak erditzen ziren bakarrik, ezin zuten inor ondoan zen gainera beibibun garaia ure, emaginak ere lanpetuta, eta egin bertzena zen dilatazio gelak albezein fite ustu, ez da? Orduen hori zertzen, oxitozina, hortxe lotua kontu, eta klaro, hori jasan ezina da. Eta hori aldarrikatu zuten, dudik gabe, nola ez. Eta alde hortaik, akompainamentu hori aldatu da, onerako, orain, hauniz dago egiteko oraindik, hauniz dago egiteko beti bada hobetzerik, beti, baina dudik gabe azkeneko 30 urtetan hobetu dela, bai. Ni ezagutu dituzten tokietan, bai. Eta sentsibilizazio gehiago ere, orokorren, bai sistemikoki eta bai pertsonen. Bai, egia da, ere, medikuntzan, orokorrean, eta hor sartzen dut nire papera ere sanitarioak, urtetan izan dugu jarrera paternalista. Eta batzutan eroso sentitzen gara jarrera hoiekin ere, eta molestatzen digu etortzen denean norbait zerbait aldarrikatzen, kontzienteki, ez? Eta gainera ez duela eskatzen hor astokeri bat, ikusten duzu persona informatua dagoela, eta batzutan jendean neurri berdinean aurkitzea ez da ineroso, ez? Jarrera paternalista horrekin segitzea errexago da. Ez zaigu gustatzen inork deus kuestionatzea. Ez gaude hain ohituta behar bada, ez?
Hori pasatzen da. Eta orduen, ze pasatzen da, unitzetan dependitzen duela nor aurkitzen duzun. Ez. Hospitalera gaten zarenean, zein aurkitzen duzun. Gero bertzalde, egia da ere, salaketak eta jartzeko dauden aukerak dauden garai honetan, azkenean beti beldur pixka batekin aitzen zara lanean, eta bueno, behar duzu zure burua kubritu ere, eta sistema nahiko piramidala da alde hortaik, medikoak daude gure gainetik, gero gu, gero ez, eta horrek eragiten du ere modu batera edo bertzera aktuatzeko, ez? Eta unitzetan emakumeen kalterako behar bada, ez dakit. Baina orokorrean, bueltatuz galderara, hobetu dela, hobetzeke dagola, baita ere. Nik gelditu nahi zaio aurreko galderan erantzurekin, ez? Eta nintzen oso hartzen zuk esan duzunekin, eta egia da, ez? Gragatzen hasi horretik aipatu ditut, baina nire kaso pertsonean ni bai joan nintzen lehenengo esperientzia erditzera, ez? Nahitara, ni nindoan konfiatzea ez dut hori esaten zuen, espektatibarik sortu, frustrazio bat ez bizitzeko, ez nuen gehiagi espektatibarik sortu nahi izan, eta ez nintzen gehiagi informatu nahi izan, horrek suposatzen alzitun gauzeta, eta joten nintzen, en plan, A, B, zuzuk esaten diazutena, aurrera, ez? Eta puntu batean gero agian, usatu duzula, agian jakin izan manu, balioko liake, baina ez da izan mutzen ere, nik uste dut esperientziak eman ditziala gero bigarren aldian, benetan esaten ez? Alduntze hori bizitzekoa, ez? Ez dut esaten hori zuzen, informatu behar, irakurri behar, ez da gutxe baina begira, adibidez, espektatibakin datozen emakumeak, ez? Eta bati etzaizkio betetzen, eta gaizki dagoenik, hor saiatzen ez ni behinpin, emagin bezala begira. Batzutan, egizki nahi duzuna lortzeko bidea luzexago izaten da. Eta etzazule dudikin, segureskire bigarren aldian erditzen bazara inoiz, esperientzi kasi seguro hobea izanen dela, baina uni esker. Lehendabiziko uni esker, eta eskerrak eman beharko diozu lehendabiziko esperientzia horri, orden ez zaitela etxi. Amaitzeko, gonbiatu guztiei oparitzen diogun maskara antifaza, oparitzea izugu Superwomanaren kontra, baina dena gure txikitasunan eroiak garela aldarrekatzeko. Mil esker, Isabel. Gozatu Aminen hartzeko, edo bestela egitezio zuzuloak eta nahi duzuna. Ninja izateko, eta eskerrik asko. Plazer bat. Zuei gonbidapenagatik, Interesgarria.